Hau Song dinastiako dolu poema bat da. Susi poeta txinatarraren dolu poema bat, Song dinastiakoa. Oso poema ederra dela iruditzen zait, lerro gutxitan, bertso gutxitan, gizakiaren errealitatea adierazten duelako, gure errealitatea, ustekabeko gertaeretarako dugun prestaketa eza, bizitzan gertatzen zaizkigun gauzak, eta beti ez gaudela prest horretarako. Beraz, poema honek bizitzako ustekabez gogurarazten digu, nola guk planak egiten ditugun, gure desioak ditugun, baina ez direla beti beteko, zuzenak eta zintzoak izan arren. Ez gara hoitzen heriotzarekin kontatzela. Zeriola, ez gara hoitzen heriotzarekin kontaktea, beti da ustekabean etortzamena. Poema honek bizitzako etengabeko aldaketez ere gogorarazten digu, baita gure itxuran ere. Eta poema honetan agertzen den bertso txiki hori, non protagonistak hitz egiten duen bere emazte hilarekin, 10 urte daramatzan hilda dagoen emaztearekin, egun batean berriz elkartuko bagina ez zenidake ezagutuko. Aldaketa etengabeak. Orain, poema txiki hau irakurriko dut. Nik berridatzi dudana, itzulpen batzuetatik abiatuta, ez dakit fidagarriak diren ere, ez baitakit txineraz. Inoiz ez dut txinera ikasi, baina hemenetan aurkitu ditudan itzulpen batzuk hartu nituen, baita baidun aurkitutako online itzulpen batzuk ere. Txinako nabigatzaile garrantzitsuenetako bat, Eta nik uste dudanaren arabera egin dut poema honen nire bertsoa. Ikusi dudanaren arabera, ondo edo gaizki itzulita egon arren. Beraz, irakurriko dut. Ez du gogoratzen zaiatu nahi, baina ahazte hain zaiala. Dagoneko 10 urte luze eta astun igaro dira, bizitzen eta hiltzen. Zure hilobia hain urrun dago, iparraldera 1000 lira, abandonatuta. Egun batean berriz elkartuko bagina, ez zenidake ezagutuko. Nire aurpegia eguzkiak erreta, bideko hautzak zikinduta, nire ilea zuri, landako izotzaren antzera. Atzo gauean ametzekin nuen gure etxean nemoa ba. Leioan barrena, zure itzala ikusi nuen, patioan ilea horrazten. Zuk buelta eman eta begiratu zenidan, itzik gabe, begirada triste batekin. Zure begietatik 2 malko distiratsu jaisten ziren. Ondoren esnatu iminkan. Orduan berriro gogoratu nuen urruneko hilobia, iparraldera 1000 lirara, pinu gutxi batzuek inguratuta, urtarrileko 20 eguneko ilargiaren argiak bustita, hotz zegoen hilabete hartan. Eskerrak eman diezazkiogun Sushiri, Song dinastiako poeta txinatar bati, altxor hauengatik. Eskerrik asko!